aurkitu frutak bat. Hauek dira aurkitu beharreko frutak. Goazen ba. Mahatsak, kiwia, sandia, sagarra, banana, anana, laranja, udarea, marrubia eta mertxika. Non dago udarea? Horazpian dago udarea. Non daude mahatsak? Hortxe, izkin batean daude mahatsak. Non dago banana? Ba, aurkako izkinan dago banana. Non dago sandia? Hor goian dago sandia. Non dago marrubia? Marrubia? Non dago kiwia? Hor dago kiwia. Non dago sagarra? Sagarra? Non dago anana? Beko izkinan dago anana. Non dago laranja? Laranja? Da, azkena ba? Non dago mertxika? Eskubiko izkinan dago mertxika. Beno ba, hauek izan dira gaurko frutak. Hurrengor arte. Agur!